Egun on guztioi, gaurko honetan otsailak 21 da eta hemen emakumeak zientziako webinario bat antolatu dugu BC3-an. Pantalla partekatuko dut, zuek ikusteko. Ekintza hau emakumea zientzian sartuta dago, BC3 antolatuta eta baita ere emakumea zientziak plataformarekin batera. Eta BC3-tikan antolatu nahi izan dugu webinario hau, zeuei irakusteko, otsailean 11-etikan ospatzen ari gelala emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna. Eta zuetako askok galdetu aldu, zergatik ospatzen dugu hau, zergatik ospatu behar dugu emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna, eta ez mutilen nazioarteko eguna edo txakurraren nazioarteko eguna. Bereziki emakumeak zientzian betidanik aritu dira, baina orain dela 100 urte arte emakumeak ezin ziren ez zeuden onartuta unibertsitateetan. Eta beraz horregatikan emakume zientzialari gutxi edo gutxiago ditugu gizonekin konparatuta. Baina baita ere adierazpen bat egin nahiko nuke, ikusten dezutenez oraindikan emakumeak zientzan aritzen ari badira, eta nik askok ezagutzen dituen gaur bat ezagutzeko aukera edukiko dugu webinario honetan, oraindikan daude arlo batzuk nun emakumeak oraindikan ez dira iristen 50%. Adibidez, informatikan, ingenieritzan eta beste erabat arlotan. Orda, pixkanaka ari gera emakumea zientzian sartzen eta zientzia arloetan, baino esfortzu pixka gehiago egin beharko genuke. Ikusten dezuten ez hemen ere, beste aldian, baita ere ikusten dugu, geroz eta emakume gehiago erabekitzen dutela ikertzaile izatea, doktora dutza bat egitea. Hemen izango dugun izlaria justo doktora dutza ikasten ari da. Baina, gero ikusten dezutenez, aurteak pasa eta ala, zientziatikan kanpo egiten dute, doktora dutza bat egin eta gero, esfortzu handia dela, laga egiten dute eta beste arlo batzuetaran mugitzen dira. Berez, horre ere, hori laguntzeko eta horri laguntzeko eta emakumeak zientzian sartzean eta mantentzian, hori ere ospatu eta lagundu behar dugu eta adierazi behar dugu zein dan gaur egungo egoera. Zuei galdetuko banizuek edonori zientzialariaren bat aurkezteko, segurazki, gizon gehiagoren izenak emango zenizkeaken emakumenak baino. Geroz eta gehiago ari gera eta BC3-tikan ere erakusten emakume zientzialari asko daudela eta espero dugu mendikan urte batzutara galdera hau egiten dutanean geroz eta emakume gehiagoren izenak jartzea emakumearen irudian. Eta zer izan badu zientzilari batek, baita ere hori galdetu egin digute, denak bata batekin egon bargea, betaurrekoak eduki behar ditugu, nire kasuan bai, baina nire izlariaren kasuan ikusiko dezutenez, adibidez ez. Baina guk egiten duguna zientzian da metodo zientifikoa jarraitu. Metodo zientifikoa berez da galderak egitea. Zeuek klasean egiten dezuten moduan galdera asko egiten ditugu zientzialariek, kaletik hangoa zenian, zergatik da hau, zergatik gertatzen da hau, zergatik hau horrela dan, eta hipotesiak egiten ditugu. Hipotesi horiekin erantzuna bilatzen saiatzen gera. Nire kasuan oso kuriosoa nintzen, beti nengoen aten beste aldetikan ikusten, zer egongo date horren atzian eta bestian. Tarduan, galdera horiek egiterakoan bi aukera dituzue. Erronka baten aurrian, adibidez hemen, ikusten dugu palanka bat, ikutzen dugu eta ematen digu deskarga txiki antzeko bat. Deskarga ematen digunean ditugu bi aukera. Berriro ez ikutzea eta esatea, hau ez ikutuko, deskarga bat eman dit, hemendikan kanpo, edo zientzialari batek pentsatuko lukena. Eta berriro ikutzen baldin badet deskarga emango aldit. Eta beste eskuakin ikutzen badet deskarga emango aldit. Eta hankarekin, agian hemen ez da adierazpen oso inteligentia, deskarga eta deskarga eukiko genituzkelako segurazki, baina gauza da hori, galderak egitea, hipotesiak egitea eta horiek frogatzea. Eta frogatzen ditugu esperimentuekin eta Estebaliz kontatuko digu segurazki. Froga eta frogak egiten ditugu eta horien emaitza onak batzutan lortzen ditugu, baino bestietan ez. Eta hori adierazteko batzutan irudi hauek erakustea gustatzen zaitzen. Azkenean ikusten dezue hor gizona teoria pilo batekin eta emaitza gutxiekin. Edo beti frogak eta errore pilo bat eukitzen. Azkenean emaitza bat lortzeko pazientzia behar da, zientzian ere, bizitzan ere,
eta hori ere adieraztea gustatuko litzaidake zeuei. Eta batzuetan, prensa edo zaigu lanera eta esaten digu zertan ari zaude zea lanean eta ze asmatu duzu, ez? Eta batzuetan ezer ez asmatu ez duzunean horretagatikan oraindikan prozesu horretan zaudelako edo froga errore prozesu horretan zaudelako, pixkat deprimitu egiten zea. Zientzialariak lanian daude eta lan egunero egiten duten lania azkenean eramango du emaitza batera. Orduan, ez adorea galdu, zientzian sartzen baldin bazarete eta frogatzen badituzue gauzak, emaitzak iritsiko dira azkenean. Eta azkenean exito bat eukitzeko 3 aukera daude. Lan asko egitea, erdian dakazut emakumea lan asko egiten, batzutan pasa egiten gea laborategitikan eta kolpe bat ematen diogu probeta bati eta horrela sortu zen penizilina, adibidez, eta beste batzuetan frogak egiten, botako diote hau, botako diot bestia, ikusiko ez gertatzen den, probatuko forma hau, modelo hau, bestia. Orduan, 3 aukera daude azkenean emaitzak lortzeko. Guk esan nahi dizuguna lan asko egiten, azkenean lortu egiten dirala eta kolaborazioak eta gure artean ere kolaborazioak lortzen. Eta horretarako danak behar ditugu gizonak eta emakumeak. Emakumeen ikuspuntua oso importantia da zientzian eta zientzia horretara etortzen. Ikertzaile izateko ibilbidea, lehendabizi ikasi behar dezute karrera bat. Ez da zientziako karrera bat izan behar, artea ere ikertzailea izan altzeatea, artean, zientzia sozialetan. Azkenean, STEM science beti matematika, fisika, kimika eta hauekin eramaten ditugu, baina baita ere zientzia soziala oso importantia da, artietan egiten da zientzia ere oso importantia da. Lizentziatura hori egin eta gero agian gairen bat jorratu dezu eta gustatuko litzaizueke espezializatzea gai horretan, ez? Ikustea zer gehiago aldagon, hilabete horietan unibertsitatean jorratu dezuten gaia sakontzeko. Eta horretarako ikerketa edo galdera bat eta hipotesi bat egin aldezute. Ikerketa bat antolatzea azkenean da galdera bat egitea eta esperimentu bat egitea galdera hori erantzun. Eta batzuetan gai pixkat sakonagoak lantzen ditugunean eta 4 urteko epia behar deguna gai hori jorratzeko hori deitzen da doktora dutza. Eta hor, doktore bezala edo zientzialari bezala irtengo zinateke 4 urte pasata gero. Gure izlaria justo hor doktora dutza egiten ari da, 2. urtia, eta hor fase horretan nago. Eta ja behin doktora dutza lortzen desunean, ja ikertzaileak zeate. Eta ja edozein ikerketa egiteko egon altzerate, beste herrialde batetan ikerketa egiteko, beste gai berri batzuk jorratzeko, agian sartu zeaten gaia interesantea da, baina batzutan ekonomiara juten zeate, edo ingurugirora. Gaia aldatu aldezute, baina ja zientzialari moduan eta zientzialari lanbide bezala euki. Eta BC3, hau da, lan egiten dugu ikertzaileekin, emakume eta gizonen ikertzaileekin, eta kasu honetan guk aldaketa klimatikoa ikertzen dugu. Aldaketa klimatikoa oso gai konplexua da, sektore asko jorratzen ditu, ekonomia, ingurugiroa, soziedadia, hemen gaur hitz egingo dugu gaiari buruz, ingurugiroaren osasuna, baina baita ere gure osasuna, ez? Gizakion osasuna. Eta hori integratzeko ezagupen ezberdinak ditugu jendeak lan egiten duela ingurugiroan, lan egiten duela itsasoko ingurugiroan, beste osasunen ingurugiroan, eta azkenean hau dana integratzen dugu. 5 research line edo linea estrategikoak ditugu ikerkuntzan, eta research line horietan ikerketak egite ditugu, Europar proiektuetan gaude, eta galderak egiten ditu, eta galdera horiei erantzuna topatzen dizkio. Eta gaur egun honetan, BC3ko islari bat aurkeztu nahi dizuegu, Estibaliz Baroja, gurekin dakagu. Estibaliz esan bezala bere doktoradutzako 2. urtean dago, justo Ekuadorrian, doktoradutza lortzeko beste 2 urte beharko ditu, eta ja ikertzaile moduan dabil lanian, baino ja ikertzaile berezkoa izango da 4 urte pasata gero. Eta justo bera lan egiten du, Europar Batasunean asko jorratzen ari den gai bat One Health sisteman. One Health esan nahi du, ingurugiroa ez baldin badago ondo, gure osasuna ez da ondo egongo, eta berez gure ekonomiaren osasuna ere
ez da ongo. Gai, komplexu horretan ikusten dezutenez, ekonomia inguru giroa, baino baita ere gizakion ongizatea ere, dana dago bateratu. Berak dago research line batean, esan dizuen bezala, 5 research line dago, 4. research line dagona, adaptatzeko modua ez, gu aldaketa klimatikoaren aurrian adaptau behar gara, eta antolatu behar gara. Eta hemen dakazute bere kontaktua, segurazki, webinar hau eta gero, galderak berroalimea dituzue, ari idatzi lasai asko, eta Estibali segurazki erantzunal izango dizkizue galde. Eta ni ja, hemen protagonista Estibaliz da, eta hasi nahiko nuke Estibaliz, egunon esaten zeuri, ongi etorri Bizigilura, eta eskerrik asko gure webinarian partea hartzea onartzeagatik. Eskerrik asko, Marta, zuri horrelako aurkezpena egiteagatik. Eta, hasiko naiz, nire presentazioa zuekin banatuko. Bale, Martak azaldu duenez, emakume zientzialariaren nazioarteko eguna aurreko 11an izan zen, eta gaur hemenago zuei pixka bat nire karrerari buruz hitz egiteko, pixkat azaltzeko zer egiten dudan nik ikertzaile moduan, eta nola iritsi naizen ikertzaile izatera. Eta, pixka bat nire bidaia zientzian azaltzeko, gustatuko litzaidake historioa hasieratik hastea. Eta, horretarako, hemen nauzue, hemen agoni, ni Mungian jaio nintzen, baserri inguruan, eta betidanik izan ditut nik, animalia, kortua, natura nire inguruan. Eta nik uste, horrelako inguru batean hasteak influentzia izan duela nire izakeran. Eta txikitatik izan naiz oso abenturazalea eta esploratzailea, imaginazio askorekin, beti gustatu izan zait kalean jolastea, bakarrik jolastea. Eta, nik uste jakin min hori edo nire izakeraren karakteristika hauek pixka bat ikertzaile izatera eraman nautela. Betianik gustatu egin zaizkit dokumentalak, National Geographic eta ETV agertu diren dokumentale horiek beti klasetik urten, eta egiten duen lehengoko gauza zen, meriendatu dokumental baten aurrean. Orduan, nik uste, bertan kontatzen ziren historiak eta inspiratu egin zidatela, eta horra gertzen ziren pertsonak, ez dakit identifikatu nituen, pertsona ausarta moduan, esploratzaile moduan, eta hortik nire esenean zeo zer piztu zen, nik uste, eta nik uste dut horra zizela pizka bat ikerlari izatearen enaia. Eta orduan, batxillerra egin ondoren, pentsatu nuen ia zer egin nahi nuen, karrera bezala, eta egia esan hainbat ideia nituen momentu hartan, baina karrera guztietatik erabaki nuen biologia ikasiko nuela. Eta horrela, 2014 urtean, biologia graduan sartu nintzen, UPU-en, Leioako kampusean, eta esan beharra dukat oso karrera polita izan dela niretzako. Asko ikasi nuen, batez ere karreran zehar ingurumen zientzien oinarriak eta zientzia guztien oinarriak ikasten dira, eta hori batez ere leheneko 2 urteetan, eta karreran azkeneko fasean dela pizkat espezializatu egiten da gehiago biologian, laborategiko lanetan, lana ere ikasi egiten da,
Eta biologia esan behar dut oso gradu dibertsua dela, eta zoologia ikasi nuen, entomologia, baina mikrobiologia industriala, itsas mikrobiologia, itsas ekologia, orduan oso asko gomendatzen dudan karrera da, oso polita dan karrera da, eta gaineran ikuste dut alor asko esploratzeko aukera eskaintzen dituen karrera bat dela. Orduan, benetan, biologia egiteko ideia baldin baduzue, aurrera, ze oso karrera polita izan zen niretzako. Eta, egia esan oso pertsona soziala naizela, eta karrera asko gustatu zitzaidan, baina karreratik benetan gauza bat ateratzen badot, esate dutena jentea, osea, 10 urte egin ditugu ezagutu ginenetik, eta jakin oraindik ere karrerako jendearekin oso ondo eramaten naizela, oso lagun onak egin dituela, eta batez ere aurkitu nuela gustatzen zitzaizkidan eta gauza komunean genituen jendea aurkitu nuela karreran. Eta, 10 urte ostean, oindala hilabete, beste quedada bat egin genuen, eta ikartu ginen, eta, oraindik ere mantentzen dugu erlazioa. Eta, karrera egin ondoren, nik gradu amaierako lana egin nuen hegazti poblazio baten ikerketa egin nuen, eta horren ostean hortik jarritu nauen, eta egon nintzen urte bete Arantzadirekin hegaztiak eraztuntzen eta ingurumen tailerren begirale bezala. Orduan oso esperientzia polita izan zen, txingudin egon nintzen 2 astez, goizeko 5etan altzatzen, eta hegaztiak eraztuntzeko sareak montatzen, oso esperientzia polita izan zen, eta niri asko balio izan zitzaidan urtea izan zen urte hau, nire ustez, karrera amaitu nuenean, ez neukan argi zer egin nahi nuen, master bat, edo zer, orduen pentsatzeko eta hausnartzeko urte bat izan zen niretzako. Urte horretan zehar ere, ingleseko tituluak atera nituen, eta horrek ateak ireki zizkidan nire hurrengoko faserako. Orduan, 2018an, ez hau ez da ondo. 2019an hori. Eskoziara joan nintzen, Glasgowra, eta han master bat egin nuen. Master bat ikerketan, ekologian eta ingurumen biologian. Eta nik benetan, hau da gomendio bat, benetan baldin badeko zuen aukera, eta urten beste herrialde batera pare bat hilabete, edo aldo zuena, edo baina joan zaitezte kanpora, pilo bat ikasten da, ikerlari moduan asko ikasi nuen, baina pertsonalki ere asko oso esperientzia aberatsa izan zen niretzako. Kultura desberdineko jendea ezagutzen duzuzelako, zure konfortzonatik urtetzen zarelako ere, eta horrek pertsonalki hasten laguntzen digulako. Eta Glasgowko unibertsitatean egon nintzen masterra egiten, eta batez ere bertan laborategian egin nuen lan, osea guztiz aldatu nuen nire ikerketaren fokoa, eta hori izan da, biologia askotan ez galdetzen digute. Zu zer zara, biologo de bata o de bota, no? Eta nik esaten nuen, niri gauza ezberdinak egitea gustatzen zaizkit, eta landako lana asko gustatzen zait, baina laborategian egoteare asko gustatzen zitzaidan. Eta orduan, konexio auki nuen bertako irakasle batekin, Sofi, deitzen zana, greziarra, eta bere laborategira sartu nintzen praktikak egiten, eta han egin nuen TFMA. Eta, bertan batez ere, ikertzen zituzten mikroplastikoen eragina bibalbotan, eta esan beharra daukat asko ikasi nuela
eta batez ere esperimentuen kudeaketari dagokionez, materialak, baina baita diseinua eta zein protokolo erabili behar genituen, estadistika asko egin nuen ere, eta adibidez hemen jarri dizkizuet argazki batzuk, zelan genituen mikroalga batzuen kultiboak muskuluak elikatzeko, hemen daude mikroskopioarekin ere atera genituen bideo batzuk, eta orduan oso etapa polita izan zen niretzako, eta bai pertsonalki, bai ikerrai moduan asko ikasi nuen etapa horretan. Eta bueno, zer esan behar dut konklusio moduan nire edo zer ikasi nuen etapa horretan ikerlari bezala. Laborategian planifikazio asko behar dela, urratzako oso argi euki behar direzala, eta zetasunak milimetroa kontratu behar direla, azkenean edozein urratz gaizki egin eskero, esperimentua galdu egin daitekelako. Egiala askotan esperimentuak ere galdu egin behar direla, saiakera diferenteak egin behar direzala, eta ez dagoela inoiz ezergaitik egiten den esperimentu edo urratzik orokorrean, baina hobeto da gauzak hasieratik kontrolatzea. Eta hau da, adibidez nire eguneroko protokoloaren nire eguneroko egin beharren lista, zer egin behar nuen laborategian sartzen nintzenetik urtatzen nintzeneraino. Eta hau izan zen, 60 egunez segiduan, berdin zen larun bata, domeka, gaua, eguna, edo zer zen, esperimentuak horrelakoak dira eta horrela egin behar dira. Orduan, zer gertatu zen, edo, nian egon nintzenean, pandemia gertatu zen, eta 2020an, izan zen pandemia, erabaki nuen ona bueltatzea, dana dalako gaitik. Eta ona bueltatu nintzenean, BC3 eukin nuen aukera lan egiteko, hasieran ikerketa laguntzaile bezala, eta gero doktoretza ikasle moduan, eta esan beharra daukat, asko ikasi dudala azken urte hauetan, batez ere BC3-ren ezaugarrietako bat dela mundu errealarekin lan egitea, orduan bai politikariekin, pertsonekin, adibidez hori oso garrantzitsua izan da niretako, ikusi dudalako oso aplikazio oso zuzena, nire ekarpenarekin eta gizartean edukin aldudan ekarpenarekin. Orduan, azken urte hauetan gauza asko ikasi ditut, batez ere hori, benetazko talde lana zer dan ikasi dut, eta ikasten ari naiz. Eta datu kualitatiboen garrantziare ikasten ari naiz azken urte hauetan. Eta, pixkat hemen laburbildu nahi dizuet, zelakoa dan ikerlari baten eguna, ze azkenean nik uste dut orokorrean asko pentsatzen dugunean, edo zelakoa, edo zelan egiten duen ikerlari batek lan, imaginatzen dugu garaje baten sartun da, bere esperimentuak egiten, edo como zientifiko ero baten moduko gauza bat pentsatzen dugu. Baina errealitatea ez da horrelakoa, eta ikerlari batek egiten ditu gauza asko. Ikerketa egiten du, eta esperimentazioa, datuen azterketa,
eta bar, baina badaude aspektu asko ez direnak hain ezagunak, baina eta ikerlari batik egiten dituenak ere. Adibidez, literaturaren berrikusketa eguneroko gauza bat da, gure ikerketa arloan ateratzen diren paper berriak, beti egon behar gara hor aurkikuntza berrien atzean, no? Eta jakin behar dugu beste ikerketa taldeetan zer egiten ari dan ere. Gainera, oso komuna da, gure kasuan gure proiektuak aurrera emateko diru laguntzak ere behar ditugu. Ez dugu egiten nahi dugun ikerkuntza momentu askotan, no? Osea, guk proiektu bat diseinatu behar dugu eta proiektu hori aurrera atera behar da finantzazio bat dugulako, no? Orduan, askotan, diru laguntza hauek eskatzeko eskaerak idaztea eta hori lan bat da ere. Gero badaude ikerlari asko, ikertzen duten bitartean, irakaskuntzan ere sartuta dauzenak, eta aholkularitzan ere sartuta dauzenak, eta hori oso ohikoa da. Eta badaude beste ikerlari batzuk ere proiektuen kudeaketa egiten dutenak. Orduen, ikerkuntza barruan, gauza asko daude egiteko. Eta, gure lanaren beste parte bat da ere komunikazioa eta divulgazioa. Azkenean guk lortzen ditugun ikerkuntza ezin ditugu guretzako gelditu, no? Orduan, gure ikerketen emaitzak mundura zabaldu behar ditugu, eta horretarako paperrak idazteaz gain, konferentzietara joaten gara, ikerlari askok blogak eta dituzte haien emaitzak zabaltzeko, sare sozialak ere badira emaitzak zabaltzeko plataforma bat ere. Orduan, guzti hori komunikazioa eta divulgazioa ere bada ikerlarien lana. Eta, pizkat orain hitz egingo dizuet nire proiektua, gure proiektuaren inguruan, eta Martak azaldu duenez, gure ikerketa arloa One Healthen inguruan sorturi dago, eta gure proiektua konkretuki Blue Adapt du izena, eta orokorrean proiektu honen helburua da klima aldaketaren ondorioz kostaldeko patogenoek sortuko dituzten osasun arriskuak aztertzea. Eta zergatik dago One Healthekin erlazionatuta, hemen edo proiektu honetan ikusten delako nola gure ingurumenan gertatzen dena oso garrantzitsua dela gure osasunerako, eta ezin dugu gure osasuna bermatu ingurumenaren osasuna bermatu barik eta animalien osasuna bermatu barik. Orduan, gure proiektua kostaldeko eremutan zentratzen da, eta kostaldeko eremua dira oso eremu importantea guretzako. Batetik, animalientzako elikagaiak eta habitatak direlako, elikagaiak bertan daude eta haientzako haien habitata da kostaldeko eremuak. Eta guretzako guk elikagaiak ere bertatik lortzen ditugu. Gainera, kostaldeko inguruneak balio ekonomikoa dute ere. Azkenean, leku askotan turismoa oso garrantzitsua dalako, eremu hauetan, eta balio kulturala ere baitutelako. Orduan, zer gertatzen da? Klima aldaketa fenomeno global bat dela eta ekosistemako konpartimentu guztietan eragina duela. Orduan, kasu honetan, guk zentratzen gara pixka bat ozeanoetan eta itsasoetan izan aldituzten eragin, edo izan aldu dituen eraginetan, eta batez ere, hemen adibide batzuk ekarri ditut, baina
hainbat dira, eta klima aldaketaren ondorioz gertatzen dena da, bueno, itsasoaren azaleko temperatura igotzen ari dela, no? Eta honek sortzen ditu adibidez, korronteen aldaketak. Gainera, prezipitazioen maiztasuna eta intentsitatea handitzen ari denez, ere klima aldaketaren ondorioz, hiri eta nekazaritzaren ur zikinen isurketak ere areagotzen dira kostaldeko eremuetara. Eta honik egiten duena da, kostaldeko eremuetan kutsatzaile eta mantenugai gehiago egotea. Eta nola dago hau erlazionatuta patogenoekin edo gaixotasunak sortu dituzten mikroorganismoekin? Klima aldaketaren ondorio sortzen diren egoera edo kondizio hauen ondorioz, patogenoen askunden epea eta biziropena luzatzen dala. Gainera, temperaturan igoeraren ondorioz, hauen birulentzia edo min egiteko eta aukera handitzen dala eta erresistenteagoak dira olako egoeratan patogenoak. Gainera gertatzen dena ere, itsasoaren azaleko temperatura igotzen danez, igual ingurune hotxeagotan bizi ez ziren patogenoak, batean horre agertzen ari direla itsasoaren temperatura igotzen ari dalako, no? Eta, hemen adibide batzuk jarri ditut, eta zer nolako ondorioak sortu aldituzte olako patogenoak. Gehienetan patogeno hauek hartzen ditugu, kutsaturik dauden moluskoak edo jaten ditugulako, eta baita igerian gaudela ere hartu alditugulako patogeno hauek. Irekita ditugun zaurien bidez, edo baita irentzi egiten ditugulako, no? Eta orduan, zer gertatzen da, arazo honen ondorioak larriak edo benetan gaixotasun larria izango dugun edo ez, faktore askoren mende dagoela, no? Eta baude faktore batzuk biologikoak direnak, no? Nik zenbat edo ze probabilitate dut biologikoki gaixotasun larri bat garatzeko edo ez, baina daude ere faktore sozialak ere, adibidez, herrialde txiro batean jaio banaiz, edo niri kulturalki ditudan higiene patroiak ere garrantzitsuak dira, gaixotasun hori hartzeko eta gainera gaixotasuna larria edo ez izango dudan determinatzeko, no? Eta horregaitik, hemen dugu, hau da, gure ikerketa taldea, eta horregaitik dugu disiplina anitzeko taldea. Hau da, BG-irun lan egiten duen taldea, baina guk ere beste talde batzuekin ere egiten dugu lan. Orduan, mikrobiologak ditugu, basto ingenieriak ere, ingurumen ingenieriak, ekonomistak, hau da, gizarte zientzetako ikerlariak eta baita natur edo ingenieritza zientzetako ingenieriak ere. Eta, espero nire bidaia edo, pizkat gustatu izatea, zer nire bidaia zelako izan dan zientzian, eta edozein galdera badituzue, horrazian jarri dute nire emaila ere, Martek ere jarri du, orduan, inongo dudarik gabe jarri kontantuan, eta erantzungo dizkizuet dituzuen dudak. Estibaliz, mila esker, zure ikuspuntua eta ibilbidea partekatzeagatik, benetan oso interesantia, ikusten dezutenez ikertzaile batek gauza asko egin behar ditu, gustatu izan zaite erakutsi dezuna ikerketan lan asko eta komentatu dezunean baita ere, ordutegiena, ez? Depende eta ze arlotan ibiltzen zeate, mikrobioak kontatu dira, jaten eman behar zaie, igandeak ez dakizue zer dian, orduan, baita ere,
horreta eta kontziliazio familiarra erabakitzeko baita ere aukeratzea oso importantia da. Niri gustatuko litzaidake bukatzea galdera batekin zurekin. Bueno, noizbait ikusten dezutenez bere proiektuan emakumeak eta gizona daude eta beraien ikuspuntua ja hor emanda dago, baino emakume bezala noizbait topatu altzera egoera batekin nun pentsatzen duzu aukera bat galdu dezula emakumea izateagatikan edo beste bati eman diotela aukera bat izateagatikan, espero ezetz, baino topatu baldin badazarea horrelako egoera batean zer egin zenun, nola erantzun zenun? Bueno, esan beharra daukat, nik uste nire kasu pertsonalean ez naizelako, no? Ez naizela horrelako egoera batean topatu eta, bueno, baina nire ustez izan delako edo hori olakoa da, azkenean nik nire ikerketa karreran orain zaizin naizelako, no? Eta egia esan ikerkuntzan arazoan ikuste dela, emakume asko hasten dugu zela olako ikerketa karrerak, baina azkenean ikerkuntzan aurrera egiten dutena eta aurreraren fase edo ikerkuntzan postu nabarmenetan amaitzen dutenak gehienetan gizonak izaten direla, no? Eta ez dut uste kasualitate bat dala, no? Azkenean, ikerkuntza oso karrera polita da, baina asko exigitzen duen karrera da ere, eta denbora eta energia asko dedikatu behar zaizkio ikerkuntzari. Eta askotan ikuste dut, emakume edo gizartea emakume ongan dituen espektatibak oso altuak direla. Eta gu gara ginetan familiak eren ardura gehiena dugunak, eta orduan ez zaigu uste, edo ez zaigu lotzen hainbeste denbora eta energia zientzia dedikatzeko nire ustez. Orduan nik uste dut hasierako fasetan eta adibidez biologia graduan gehiengoak emakumeak ginen, esan beharra dut. Baina azkenean, hemendik eta 20 urtera zeintzuk jarraituko duten zientzian ikusiko dugu. Zeintzuk nik uste dut gehiengoa gizonak izango direla. Eta gainera ere uste dudana da espektazio altu hauek direla eta emakumeak aurrera egiteko, no? Espero da bikainak izatea, no? Askotan ikerketa talde askotan emakume bat promozionatzeko bikaina izan behar da ikerlari bezala, no? Eta ez dut uste hori beti gertatzen dena hori gizonen kasuan. Guztiz ados, eski. Mila esker zure reflexioagatikan. Eta, bueno, bukatu baino lehen ikusten dezutenez hemen dakagu Muxote Potolo bat, da gure artista grafikoa eta Iratxe dakagu. Orduan gustatuko litzaiake paso ematea Iratxeri. Berak ikuspuntu honetatikan marraskitxo bat edo, bueno, arte grafikoa, nik esango nuke, ja marraskia gutxi gelditzen da. Orduan Iratxe albadia duzu erakutsi. Kaixo, hemen Kaixo, daukazue. Iratxe, ze polita, oso polita. Eskerrik asko. Beitu, ja, komunikazioa oso importantia dela, aplikazio zuzena dakala, talde lana, oso, no? Talde horietan talde guztiak formatu berria aparte, eta bereziki, bueno, One Health eta arriskutsua. Mila esker. Ze polita, mila esker. Eskerrik asko. Bueno, honekin, gure gaurko webinario P3koa eta emakume zientzean sartuta bukatzen dugu. Espero dugu entzuleen artean emakumeak egotia eta emakume asko hemendikan urte batzuetara ere ikertzaile bihurtzea eta mantentzea. Eta bakizue P3 gaitu zuela bai esti eta bai ni hitz egitea nahi badezute, erronkei buruz hitz egitea nahi badezute, edota aholkulari moduan esan dezun bezala erreferenteak behar ditugu eta aholkulariak ere, gauzak nola pasatzeko beste aldera eta buelta emateko aholkuak ematen dizkigutena.
Mila esker denei, Estibalizeri bereziki eta Beziruko komunikazio talde guztiari buruz, eta Iratseri, artelan ikaragarri politonen gatikan, eta hurrengo arte, gero arte. Eskerrik asko. Agur.